guztiak, izan ditugu guztiak, ente berriagaz egin da dau. Adibidez, Aila Araña, taia txisterragaz egon da, eta gero, DJ bada egongo da musika egiten, eta ni orkeslea, gauza bat, bale? Eta fijatu ondo. Gurote eskerrak emonik erreri. Errotzen dabil, pazientzia asko dauka, beti jende animatzen, ideiak sortzen, eskerrik asko parte hartu duzun guztiori, egun arratsaldean hasi da. Arratiako magoak egon dira, run arteakoa. Aritxo imagoa dimadekoa, eta guadaz magoa dimetik bebai, txalo bero bat.